Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Aitatasun ororen iturri eta sorburu zeran jainkoa. Odola isurtzeraino onartu zuten Andres Dunglak eta lagun martiri santuek zure semearen gurutzea. Egizu, haien otoitzari esker, zabal dezagula zuganako maitasuna gure senideengan, eta lor dezagula zure seme eta alaba izena, baita izana ere, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Daniel profetaren liburutik. Egun haietan, Baltasar erregeak bazkari bat eman zien bere mila hundizkiei, eta ardoa edaten hasi zen haien aurrean. Ardoa txastatu ondoren, bere aita Nabucodonosorrek Jerusalengo jauretxetik ekarri zituen urrezko eta zilarrezko ontziak ekartzeko agindu zuen. Erregek eta hundizkiek beren emazte eta ohe lagunek haietatik edateko. Ekarri zizkioten bada Jerusalengo jauretxetik ekarritako urrezko eta zilarrezko ontziak, eta edan zuten haietatik erregek eta hundizkiek, beren emazte eta ohe lagunek, ardoa edan ondoren urrezko, zilarrezko, tupikizko, burdinezko, zurezko eta harrizko jainkoak goresten zituzten. Orduan bat-batean, giza esku baten behatzak agertu ziren argi-ontziaren aurrean. Erregeren jauregiko paretan zerbait idazten eta erregek ikusten zuen nola idazten zuten behatzek. Zurbildu zen errege, orduan, nahastu zitzaion burua, indarrak galtzen hasi zitzaizkion eta belaunak dardar elkar joka. Sarrerazi zuten Daniel erregeren aurrera, eta erregek honela esan zion Danieli. Zu altzera Daniel, nere aita erregeak Judatik ekarri zituen judutar erbestetuetakoa. Igarpen, adimen eta zentzu espiritua omen duzu, eta jakinduria harri-harria. Entzun dut, zuk ametsak azaldu eta gauza ilunak argitu ditzakezula. Beraz, hor idatzia dagoena irakurtzen eta horren esanahia azaltzen badidazu, purpuraz jantziko zera. Urrezko lepokoa eramango duzu eta erreinuan hirugarrena izango zera. Danielek hitz egin zuen erregeren aurrean eta esan, gorde zuretzat zure emaitzak, eman beste bati zure esku ikusiak. Hala ere, irakurriko diot erregeri idazkia eta azalduko, esan nahi duena. Zu zeruko jaunaren aurka altxazera, eta haren etxeko ontziak zuretzat ekarrerazi dituzu, eta hoietan edan duzue ardoa, zuk zure handizki, emazte eta ohe lagunek. Urrezko, zilarrezko, tupikizko, burdinezko, zurezko eta harrizko jainkoak goretxe dituzue, ezer ikusten, entzuten eta ezagutzen ez dutenak. Eta ez diozu aintzarik eman, zuen bizia eta zuen bide guztiak bere eskutan dauzkan jangoikoari. Horregatik, bidali duarek idazki hori egin duen eskua. Hau da idatzia, zenbatua, pisatua, zatitua, eta ona zer esan nahi duen. Zenbatua, jangoikoak zenbatu ditu zure erregetzaren egunak, eta epea jarri die. Pisatua, pisatu zaitu eta eskas aurkitu. Zatitua, zure erreinua bi erditan zatitua izan da, eta mediarrei eta persiarrei emana. Jaunak
esana. Erantzun salmoa. Goretsi eta ospatu gizaldietan. Eguzki eta ilargi berenka ezazue jauna. Zeruko izarrak berenka ezazue jauna. Euri eta intz guztiak berenka ezazue jauna. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, eskuak erantsiko dizkizuete, erasoko dizuete, sinagogetara eta kartzeletara eramango zaituzte, baita errege eta agintarien aurrera ere, nire izenagatik. Horiek guztiek nire testigu izateko bide emango dizuete. Sartu ondo bihotzean, ez daukazuela nola erantzungo burua usten ibili beharrik. Nik emango bai dizuet hizkuntza eta jakinduria. Eta hizkuntza eta jakinduria horri ezingo diote, ez erantzun, ez aurka egin zuen etsai guztiek. Gurasoek, senideek, ahaide eta adiskideek ere salatuko zaituztet, eta zuetako zenbait hil egingo zaituzten. Guztiek gorroto izango zaituzten ere izenagatik, baina zuen buruko hile bat ere ez da galduko, zuen iraupenez onik aterako duzue zuen bizia. Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak ospatzen ditu Vietnamgo 117 martiri. Lehenengoa eta bere izena aipatzen dena Andres Dung Lac, hango Vietnamgo apez bat izan duzena. Eta beste 116 lagun, ez denak batean hildakoak, baizik eta zenbait momentu ezberdinetan persekuzio orokor baten garaian. Hain zuzen ere, 19. mendean Vietnamen. Vietnamgo elizak halako errealitate bat jartzen du gure begibistan. Eta da, zeinen garrantzia handia duten elizan, seglarrek, laikoek, katekistek, familiek, bertan kristautasuna batez ere seglarrek, nolabait esateko, sustatu baitzuten. Gu, ohituta gaude, Europa Okzidentalean, azkeneko mende pilo baten, esan genezake, apezak asko izan dira, zenbait tokitan pilu ikaragarria, gure herrietan ezagutu izan dugun bezala, apez asko eta asko ziren, herri bakoitzean bat jartzeko modun, eta gainera misotara bialtzeko gehiago eta hola, eta orduan Europa Okzidentaleko eliza historikoki klerikalagoa izan du da. Apezek pisu handiagoa izan dute, eta beti evangelizazioaren edo apostoladuaren burua eta haiek eraman izan dute. Gaur egun, egia da, egoera aldatu dela, eta gehiago aldatzen ari dela. Horregatik ere, Frantzisko gure aita santuak orain martxan jarri du sinodo orokor bat. Eta nahi du batez ere, eliza izan dadila, bilakatu dadila, sinodalagoa, sinodalidadea eta gehiago esan genezake bultzatuz, eta baita ere laikoen, katekisten, familien parte hartzea handiagoa eta erabakiorragoa izan dadin. Esan genezake, egoera hortango dela baino, Vietnamen, esan genezake, hola izan duzela batez ere elizaren hasiera. Eta hain zuzen ere, Andres Dung Lac, bera jaio zen, famili pagano batean. Bere gurasoak ez ziren kristauak. Ez da budistak edo olako bat izango ziren. Eta haiek, hain zuzen ere, oso pobreak ziren eta utzi behar izan zuten, eta hor katekista batek zaindu zuen. Eta katekista kristau batek, zen apeza, katekista zen, eta harek zaindu zuen, behartu gabe, baino berak eskatu zuen, bataioa nahi zuela, eta kristau bilakatu zen, eta gero apez izatera aiatu zen. Esan genezake, Vietnamen aurrena laikoengandik, eta gero kristautasuna pixkoat
suspertzen eta hasi zelarik orduan bokazio ezberdinak agertu ziren, batzuk ezkontzeko, beste batzuk apez izateko, beste batzuk bizitza erlijiosorako. Eta bere apez izatera jatu zenean, bere aurreneko urteak izan duziran beste edozein apezenak izan daitezkenak bezala. Hasi izan, apez laguntzaile bezala, parroki batek, gero beste parroki baten egon duzan, baino sortu zen Vietnamen izugarrizko persekuzio bat. Hain zuzen ere, berak apez bezala 10 urte zera mazkila orduntxe sortu zen persekuzio oso bortitz bat kristauen kontrakoa. Eta bera preso hartu zuten, baino kristau batzuk lortu zuten erreskate bat batzea eta horrekin bera hortatik libratzea. Gero zenbait urtetan, egon zen apez klandestino bezala, izkutuan, mezak ere izkutuka emanez, batetik bestera, ieska, harrapatu ez ezaten, edozein tokitan, beste batzun etxetan loinez, edo izkutuan kobazulo bat hola ibili izan beste zenbait urtetan, eta garai hortan mezak ematen zituen, eta sakramentuak eta ospatu, baina denak persekuziopean. Handik urte batzutara berriz ere harrapatu egin zuten. Ordungo kristau komunidadeak dirua bilduzun berriz ere erreskate bat batu izateko. Eta batu zuten bere erreskatea eta berriz ere kalera, baino 3. aldiz harrapatu zutenean kristauak berriz egin nahi izan zuten beste kolekta bat, baino berak eskatu zien ez egiteko. Bere ustez, ez zela jangoikoaren borondatea, hola ibiltzea, erabat dirua biltzen eta hil behar bali bazuten, hil zezatela eta bera martiri hilko zela. Egon duzen Gartzelan, denbora baten, beste apez batekin ere zegoen, eskaini zieten gurutze bat zapaltzea, juezaren aurrean, modu hortan, esan ez bezala, apostasia egiten zutela, fedeari uko egiten ziotela, eta libre utziko lituzketela zapaldu izan badute gurutze hori. Haiek gurutzeari musu eman zioten eta ez zuten zapaldu nahi izan. Horregatik heriotzera kondenatu zituzten. Gartzelan egon duziran garaien, kronika guzitan agertzen da, gartzeleroekin, bertako langileekin oso tratu ona eduki zutela. Eta harrituta gelditu zirela haiek eta galdetzen zietela zergatikan maite zituzten hainbeste garai hartako kristauek eramaten baizizkieten janariak eta edariak eta gauzak haiei eta haiek gartzelariekin konpartitzen zituzten apezek. Azkenik, aiatu zan eguna eta borrero batek bizia kendu zien. Baino, kasi barkazio eskatuz bezala borreroak han ezagututa haiekin amistadea egin izan zuelako. Haiek bere bizia eman zuen, martiri hil ziren eta baita ere haien inguru hortan lortu zuten Jesusek erakutsi bezala alde batetik bai fedearen garrantzia eta haientzako fedea bizia baino garrantzia handiagoa zela, baino baita ere elkar maitasun hori. Jesusek erakutsitako hori etsaiak ere maitatzen saiatu beharra daukagula. Gorrotoari edo kontra egiten duenari ez zaiola modu berean erantzun behar, baizik eta hori bai, norberak bere burua defendatu, baino maitasunez, konprentsioz, barkatzeko bihotz handi batekin. Gero, garai berean, beste zenbait momentutan, beste kristau batzuk hil egin zituzten, baita ere martiri, eta Juan Pablo Bigarrenak hauetako 117 kanonizatu zituen. Eta gaur ospatzen ari gera, Vietnamgo 117 martiri hauen eguna eskatzen diegu haiei. Gaur egun ere Vietnamen badago, kristautasuna minoria bat da, baina oso minoria bizia esan genezake badaude alako kristau komunidade oso dinamikoak eta alako esan genezake gora bezala dijoa zenak. Eskatzen dugu haien alde eta eskatzen diegu martiri haiei guri ere eman dezaigutela haiek fedea eta lagun urkoa maitatu zituzten bezala guk ere hala jokatzea. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan fedea persegitzen duten guztien alde.
Jesusekin eta bere maitasunarekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Martin Jose eta Josefina, Tomas eta Felisa, Jose Javier Ayerdi, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Onartu aita guztizona, martiri santuen ekaldia ospatzean eskaintzen dizkizugun opari gaiak, eta egizu gure bizitzako ezbeharren artean, bizi gaitezela beti, zurekiko leial eta eskain dezagula gure burua zuretzat opari atsegingarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokila bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nornai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri. Martiri santuak goratzean, zu goratzen zaitugulako. Eta haien martiritzago sufrimenduetan, zure indarraren ekintzak miresten ditugulako. Zuk ematen duzu bihotzonez fede gartsua. Zuk sendotzen ireupenean, eta garaipena ematen intzodian, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzten, eta guk ere aingeru guztiekin batean beti eta beti abesten dizugu. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok
Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki Martin Jose eta Josefina, Tomas eta Felisa, Jose Javier Ayerdi. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Tobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zekuetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zerua bezala gure ere. Emailu gaur egunotako horia, markatu gure zorrak, guk ere gure zorrak nahi markatzen diogu ezkero, eta ez dute taldean aman, baina atera gaitza zurgutzetik. Atera gaitza zu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoatek bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea elkarri. Tangoikoaren bintotxa, zuk entzuen dezu pekatua, zuk entzuen dezu pekatua, erroki jauna, zuk entzuen dezu pekatua. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
egin dezagun otoitz. Ogi bat, beraz janaritu gaituzu jauna, zure martiri santuen oroipena ospatu degun honetan. Apalki eskatzen dizugu jauna, iraun dezagula zuganako maitasunean denok bat eginik, iraupenari agindutako betiko saria irits dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean.